Badakizu, entrevista hau prestatzean konturatu ginela, Aitziber Garmendia Mendizabal zarela, AGM, eta nire bai, AGM, Aitziber Grados Muñoa. Ostras. Wow, ze fuerte. Antzekotasun asko dauzkeu, Bai. Oantxe hor izketan nahi nintzen da, etorri zait burura, la sustancia ikusi dezue? Ez. Piskat bai, Igual... Piskat la sustanciako biok izango bainake. Azaldu hau, ze horratzean la sustancia etorri zaizu burura, igual... Ez. Vale. Ez, eske pelikula ikusi izan bazenu, jakingo zenuke, nundin, eske horratzean zerbeza tristea bat ez eta hartu, hor neon urrepela edaten. Baina ikusi zazu pelikula, eta badauka inspirazio puntu bat. Eta zergatik okurritu zaizu la sustancia berez? La sustancian, ez dut spoilerrekingo baina... Edo bai. Ja, bai, igual da, Demi Moore da protagonista, Demi Moore ni izango nintzateke kasu honetan. Claro. Pintxatzen dio bere buruari sustantzia bat, eta hemen bizkarrezurretik ateatzen zaio bere ni berri bat gazteagoa, mejoratuagoa. Orduan, ni berri hori zu izango zinake. Joder, Aitziber, eskerrik asko. Azkeneko lanak, dakidara da, Arizona antzislanarekin zabiltzala, Jon Plaza olarekin. Oen dela gutxi estrenatu dugu, eta ia astebururo gabiltza horrekin, eta berria ere estrenatu dugu Tantaka konpainiarekin. Eske izenburua oso luzea, baina esan inbarroket osorik. Esan. Badakizu plastikoz koloreak sekula ez direla bizi izan, ezta? Eta kartelean nola idatzi behar duzu, siglekin? Karo, kartelen argazkik ez da ozetzan kabitzen, letra die. Karo, bai. Azkenean ingo dugu gaur egun iten modern hori, sigla bakarri jarri. Eta listo. Eta jazta. Eta nahi duenak ulertu dezala. Oida, ulertu dezala. AGM-rekin moduan. Oida, bai. Izan gintezke, Akademia General Militar, adibidez. Ostra, hortan pentsatu gabe neon. Sargenta zarazu? Bai. Bai, Bai, ez dut ematen baino, oso sargenta naiz. Batetik egunera? Galdetu plaza hola. Batetik 10era, 8 bat, 100 ona daukanean. Eta 10,5, kruzautan naunen, bai. Bale, Arizona eta Muertos SL, ere bai. Bai, oida. Zertazoa? Muertos SL da Movistar Pluserako telesail bat, 2. temporada emititu da oantxe, edo zintzilikatu da. Eta da, enpresa bat, funeraria bat daraman enpresa bat, eta funeraria hartako langileak gea gu denok. Orduan, egunerokotasuna, heriotzaren inguruan umorea egitea, bai, pixka bat, nik uste Muertos SL-en eona izenetik, tanatorioak diferente ikusten ditu. Joder, Aitziber. Hori lortu du, eta oso gauza positiboa da. Naiz esartzen da, tanatorietan barrez edo. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Ez, enaiz barrez sartzen, baina imaginarioak eramaten hau beste leku batea, eta askotan badakizu leku hietan eganin behar dezula zure imaginarioaren beste puntu batera, zu erosago sentitzeko, eta hori lortu du, adibidez, telesaio honek neregan. Oso limbo. Bere aldetik ere bai, ez? Oso limbo. Muertos S.A.rekin zer ikusirik dauka? Ez. Muertos S.A. esan dezu, Monstruos S.A. Monstruos S.A. izan daitek ere bai. Ez. Bai. Nola ulertzen gehan, gure artean, eske biok bat geha. Bai. Bueno, biok egiten dugu bat. Ez dauka. Baina izan ziteken. Bu, izan daiket, bu! Oh! Aber egin berriro? Bu! Osea, monstruosiako... Txikitsua, koletaduna... Ni dakit zintxanena egiten... Baina bakarrik da... Ua! Ez dakit gehiago. Bai. Muertos S.A. Monstruos S.A. aipatu dugula. Muertos S.A. Bueno, balio dezake, galdetu nahi nizun, ia zuk txikitan bertsolaria izan nahi zenuen. A ber, nahi, bai. Ahal, ez. Orduan, gelditu zen, aborto moduko gauza batean, bai. Bai, nahi nun da intentzioa jarri nion, baina xeo-xe irabazi nun eta ja hortik aurreako etzan etorri. Ez talentu ikortako. Bideo bat daukagu, etorkizuna txarra igual, bertsolaritzan, baina hasierak onak izan omen ziren. Ikusi egingo dugu.
neskatxak kantatuko dituen bertsoen gaia, hauxe, zarata gehiegi dago, herri hontan. Alkate jauna, hau konpontzeko, ditugu zen baita legin, herri honetan badago eta hainbat sorgin, mozkorrugari maledukatu eta drogadito zikin. Gubiok hemen bakarrik ezin dugu ezer egin. Beste bat! Eske, zer jefa! Niko batzen naiz, hoi kantatuta gero, amak etxea biten galtatu zitela. Zuk oidana nun ikusi zuen. Karo, zaldibikoa naiz, zaldibitik atearen gabe, eta errepente mozkorru gari maledukatu eta drogadito zikin, esan baina, ume hau, nun egon da. Ez dakit. Ze ona. Guk lantaldean daukagu investigatzaile talde oso on bat, eta ikerketa bat egin dute, eta konturatu dira bertso horren harira, Zaldibiko alkohol eta drogomenpekotasun tasa aldatu egin dela. Ikus egingo dugu grafiko batean, grafikoa daukagu. Beitu, hor ikusten dugu, 100 biztanleko Zaldibin nola dagoen jeitsiera nabarmena, ez? Zorionak Aitziber, bertsolaritzak izarta eralda dezake. Eskerrik asko, bai. Dena den, hor drogadikto jartzen do, eta nik esan un drogadito. Osa da, drogatuta baina gutxiago. Bai, drogadito, ez da como... drogadito. Baina, itxaron, porque beste grafiko bat daukagu. Zaldibiko hau da, baina konturatu ziren, zaldibiarrak antza ordiziara joan zirela. Ze ordizikoa, hauxe da. Igoera, bale? 100 biztanleko igoera. Ondoko herrira. Botaz erituzten ordizira. Bai. Bueno, dana ezin da. Dena ezin da. Esan zeridan, hola, telefonoz, aritu ginela, zu eta ni. Bai. Beste egunen batean aurrez aurre ere, bai. Zure aitonarekin zerbait. Eskolara bidean. Bai. Bai. Hori nik uste Euskal Herritarrek jakin behar dutela. Bai, nik uste dau jakin behar dela. Bueno, nire aitona hartzaile ezan. Antonio, hartzaile, eta eskola juten nintzen behakin ni eskolan utzitakeo, aprobetxatzezun ardintzako belarreta juteko, eta hola. Orduan, juten nintzen bere karretilean eseita, eta sega hemendik bueltan, nola. Osa, hoi gaur egun, servizio sozialesek, ja ez neon nire familin. Baina, momentu hortan, inorri etzitzaion peligro bat iruditzen, egidan ninitzela oso ume obedientea. Eta esaten maziten, horre onda geldio, nik geldioten nintzen. Eskola jatzen nintzen, karretilate jetxi eta eskola. Eta bazion mutiko bat epelak ematen zizkitena eskolan. Ni baino txiki guazen, baino kristonak, eta ja bildurre hartu nion. Eta aitona izan nion, aitona eske joitzen hauta, zein jotzaituta horrek, eta aitonak, zeratik jetxin nindu. Torri izan, mutikoa txiki, Honi berriz ikutu ezkio, hor segea ikuste aldek, eta eta horrekin belarri muturreen ebaikoi. Txalo bat, emako digo Antonio hori. Eningun berrize... Amenaza efektiboa hori izan zen. Oain, moralidadean barrun dauno ez, niko izate paituko, baina nahi balio izan zian. Balio izan bazizun? Bai. Perfecto, ondo. Jarri Antonio bezalako aitona bat zure bizitza. Jarri Antonio bat zure bizitza. Besterik gabe. Nire aitona ere, zera indarra. Abandonatu gintuen basoan, behin. Eta goratzen duzu, Julen, bai. Bai, ni... Zure familiko bada hor? Nera naia, hor, Julen. Txalo bat. Bai, abandonatu gintuen mendian, bai, anaia, lehengusua nik igual 5 urte, oza, super txikia, orain metro laurden, 30 zentimetro, más o menos, bai. Eta zagarrondo bati, jotxagatik, makil batekin, abandonatu gintuen, eta baserrira oinez, igual zer, 25 kilometro edo... Gutxiago? Bueno, karo, nire 30 zentimetroko pausoak
txikiak ziren. Bueno, besterik gabe hori. Haupa Aitona Gipuzkoarrak eta sin más, txalo bero.